Eta horrek sirenak eta entzuten zendu esanean eta esan duzu aterpetara eta joaten zinela, ezta? Non egoten ziren, zeintzuk izaten ziren refugioak? Eusko Jaurlaritzak egin ebazan, karretera zeutu gazte jan egoan zulo bat, 100 metroko zulo, ez dakiz izan. Tunel moduko bat? Tunel bat, bai, etxan handia, baina altu 3 metro edo, eta zabalera beste 3 edo 4 metro. Eta horregoan bat, 100 metrokoa, ez dakiz 6 etrakoan egoan, eta ganera, Bidezabaletik, karretera Bidezabaletik azten zen, eta gero amaieran han eukan gorantz beste pozu bat, ez dakit aizea sartzeko, ez dakit zetareko. Eta Eusko Jaurlaritzak egin eban beste, orduan hau golan zuzen, eta egin eban 40 metrotara edo beste tunel bat, eta honegaz konektauta. Eta gainera ipinei bat argiak eta guzti.